Munduan edonon ikus genezake pilota bat dantzan. Kirolak elkartu egiten gaitu, berdintzen gaituzten balioak atera eta munduko hiritar sentiarazten gaitu. Saskibaloia mundu osoan hedatuta dago. Amerikar auzo batetik estadio handienetaraino grina berdin-berdina da. Kultura, heziketa edo erlijio desberdinetan saskibaloiak sentitzeko modu bat erakusten digu, gizakion berezko balio unibertsal batzuk, mundua txikiagoa dela eta gure esku dagoela sinestarazten dizkigutenak hain zuzen. Gipuzkoa Basketek filosofia hori partekatzen du, eta erakundetan, bezero eta lagunen artean zabaldu nahi du. Enpresa eta munduaren artean zubi lana eginez, nazioartera hedatzea ahalbidetuz. Gipuzkoa Basketek berezko ditu balio unibertsal hauek: apaltasuna, anbizioa, profesionaltasuna, hurbiltasuna, talde jokoa, konpromisoa eta berrikuntza. Hau honela, Gipuzkoa Basketek pertsonengan sinesten du, eta baita bere enpresa proiektuetan ere. Hemen ondo dabiltzan negozioek edonon funtzionatu dezakete, konpainiaren neurria gorabehera. Enpresen negozioetan ez dago mugarik, Gipuzkoa Basketek kirolaren bidez, enpresak munduarekin elkartzen ditu. Euskadik badu zer eskaini. Gure balio nagusietako bat gure enpresa jarduera da. Gaur egun atzerrian aukera gehien duten sektoreak, teknologia berriak, eraikuntza eta honen eratorriak, zerbitzu profesionalak, kontsumo handiko produktuak, I+G eta balio erantsiko hainbat zerbitzu dira. Zure bezeroa hurbilez, urrun egon daiteke lekutu eta bere bila joan behar duzu. Topatu saskibaloian zure helburuak lortzeko beharrezko grina. Qatar, Saudi Arabia, Bahrein, Jordania, Maroko, Panama, Estatu Batuak, Brasil, Txina, India, herrialdeotan zure antzeko kezkak dituzten pertsonekin zure produktua, zure zerbitzuak eta marka garatzeko aukera izango duzu. Bestelako ekonomia egiturako leku hauek abantailaz josita daude, agian uste ez zenuen ate bat zabaltzea ahalbidetuko dizute. Gipuzkoa Basketek International Business Operations izeneko departamentu berriaren bitartez internazionalizazio zerbitzua eskaintzen dizu, zure enpresa munduan hedatu eta garatu dadin.